Kaixo eta ongi etorriak saio berri batera gaur martxoak 13 osteguna bi elkarrizketa berri izango ditugu. Gaurkoan, Txope eta Markelekin konektatuko gara, Ernai Gazte mugimendutik datozenak. Ebortziriak, Malerreka eta Baztanen egingo diren independentziarak egunak aurkeztera datoz Txope eta Markel. Eta beste alde batetik, gure ohiko kolaboratzailea den Inigo Larramendirekin egongo gara, Navarraldeko kolaboratzailea dena. Martxoaren 31-tik apirilaren 5-era Astigarragan Sorgin ehizaren inguruan egingo den aste kulturala aurkeztera dator. Baina bi elkarrizketa hauekin hasi baino lehen goazen gure betiko edukiarekin. Goazen gaurko efemerideak ikustera. Gaurko egun batean, 1780ean, bi itsasoar gilotinatu zituzten, Frantziako armadatik desertatu nahi zutenei laguntzea egotzita. Urte batzuk geroago, 1881ean, Alessandro Bigarrena Errusiako tsarra hil zuten lehergailuak jaurtita. Egun berean, baina 1965ean, Radio Nacional de Espainiak emisioa eten behar izan zuen, Donostian sabotaje ekintza baten ondorioz. Eta bukatzeko 2004 urtean Angel Berrueta Okina hil zuten Iruñean, Espainiako polizia batek eta bere semeak. Errepasatu dezagun aste honetarako agenda. Ostiralean bisita giratua egongo da Iruña Erdi Aroan izenekoa. Arkitektura zibila eta erlijiosoaren inguruan izango da. Topagunea katedralaren atarian izango da goizeko 11etan. Erdi Aroko hiria esploratuko dugu. Erakunde zibil eta erlijiosoei lotutako lekuen bidez, eta horrez gain, haren garapen urbanistikoa eta arkitektonikoa ezagutuko dugu. Larunbatean haur eta familiendako zinema egongo da arratsaldeko 6etan Jusla Arrotzako Zibiboxean. Patrick Heroi Txikiak, Balentria Handiak ikusentzunekoa proiektatuko dute. Igandean Arizona izeneko antzerkia egongo da Atarrabiako kulturetxean. Txalo produkzioak ekoiztetxearen azken lana da Arizona. Aitziber Garmendia eta Jon Plazaola dira obraren protagonistak eta George eta Margareten papera antzezten dute. Beren mugak defendatu behar dituzte. Bizilagunak hor daude, zelatan, ahalik eta deskuidurek handienean gurutzatzeko zain. Baina Margaret galdera gehiegi egiten hasten denean, komedia musikala beren bizitza zena tragedia basati bihurtzen da. Arizona hemen dago, Pausuan, Melillan, gure hiri bakoitzean. Arratsaldeko 7:30 Atarrabiako kulturetxean, sarrerak 5 euroan. Ikus dezagun gaurko egunkarien azalek zer dioten. Diario de Noticiasen titular nagusian, kezka Nafarroako neskazaritzako elikagaien industrian, Trumpen muga zergengatik. 2024 itxi zuen AEBetara esportatutako errekorrarekin, 71,48 milioitan saldu ondoren. Sektoreko 194 enpresak batez ere Izoztuta eta Gurmetek lan egiten dute merkatu honetan. Europar Batasuna gerra komertzialean sartu da 26.000 milioiko tarifekin. Argazki nagusian, gizon bat erakusketa bizitatzen, Nafarroako liburutegian ikus daitekeen Atxagaren liburu batean oinarrituta. Titularrean Atxagari omenaldia. Bere Mo Memorias de una Vaca liburuak erakusketa bat inspiratzen du. Hori koloreko berrietan, alde batetik Zubiri Iruña lasterketan izena eman dutenen errekorra. Beste alde batetik lorategi berriak Iturraman. Azkenik, Laura Txibite idazlearen arabera, ez dakit zer izango litzatekeen fikziorik gabeko nire errealitatea. Eskuineko berrietan, batetik barne krisia Vox Nafarroan alderdiko bozeramaileak kargua utzi ostean. Bestetik, otsaila itxaron zerrendetan 1900 paziente gutxiagorekin itxi da.
Monterok adierazi du beste autonomia erkidego batzuei zorkita egiteak ez diola eragingo Nafarroari. Gainera, burlataren ustez, urtean 675.600 euroko defizita izango luke herri pagainarik gabe. Bukatzeko, Estatu Batuek eta Ukrainiak Errusiaren gaineko presioa areagotu dute su-etena onar dezan. Diario de Navarraren titular nagusian, Europar Batasunak Trumpi erantzun dio eta 26.000 milioiko mugazergak jarriko dizkio Ameriketako Estatu Batuei. Kargek nekazaritzako produktuak edo etxetresna elektrikoak garestituko dituzte. Argazki nagusian, Tere Rubio eta Marian Zapata tuterako ospitaleko profesionalek eta Josean Askarza eta Itaskun Goñik kuneko paziente eta erizainak bizitakoa gogoratu dute. Titularrean batailaren memoriak. Ospitaleak pandemiaren aurrerabide hilgarria geldiarazteko lehen lerroa bihurtu ziren duela 5 urte. Beheko berrietan, batean, Maite Nostiren irteerak 5 desegin du parlamentuan. Bestean, Nafarroko ogasunak hildakoen ondorengoak kontrolatuko ditu. Eskuineko berrian, hobekuntza txiki bat Nafarroako itxaron zerrenda sanitarioetan. Goiko berrietan, batetik urtegi beteak baina elur erreserbarik gabe. Bestetik, Jose Sakristan Gaiarrera itzuliko da. Amaitzeko osasunaren eserlekua konpontzeke. Gara egunkariaren titular nagusian, Europar Batasunak 26.000 milioiko muga zergekin erantzun dio Trumpi. Europak aurre egingo die AEBek altzairuaren eta aluminioaren importazioei esarri dizkien muga zergei, 26.000 milioiko euroko baliokide diren neurriekin, produktu sorta zabal bati eragingo diotenak. Argazki nagusiko titularrean, Zumaia zona tentsionatu izendatutako bigarren udalerria. Zumaia izango da tentsioz betetako etxebizitza eremu izendatu duten Euskal Autonomia Erkidegoko bigarren udalerria. Lehenengoa Errenteria izan zen. Alegaziorik gabe jendaurrean ikusgai egonda lakuak 3 urteko ekintza plana onartu ondoren. Adierazpena datozen asteetan argitaratuko da EHAan. Laster beste dozena erdi bat erdiren txanda izango da. Beheko berrietan, ezkerrekoan, independentismoa garaile Groenlandian. Eskuinekoan, 2024an, 1.400 eraso izan ziren osasun langileen aurka. Eskuineko berrian, Washington ez da abenduan lakuako mapan agertzen. Titular nagusian, Europar Batasunak 26.000 milioi euroren importazioak zergapetuta erantzungo die Ameriketako Estatu Batuei. Washingtonek altzairuari eta aluminioari jarritako zergak indarrean sartu ondotik jakinarazi du erabakia Europar Batasunak. Bruselasen erantzunaren ondoren Donald Trumpek hitzeman du gogortu egingo duela gerra komertziala. Argazki nagusian, Euskal Herri osoko hainbat eragiletako ordezkariek babesa adierazi diete Intza Gurrutxaga eta Gorka Torre Euskal Herrian euskaraz taldeko kideei Baionan. Apirilaren 11ako Baionako auzitegira deitu dituzte. Eraikin horretan justizia euskararentzat idatzi zutelako. Apirilaren 6an manifestazio nazionala egiten dute Lapurdiko hiriburuan. Titularrean hauen hitzak ditugu. Ez dugu makortu behar euskararen zapalkuntzara. Beheko argazkian, balazuloak atzo bidarteko gasna saltegian. Titularrean, poliziak bidarten armak egoki erabili zituzten ikertuko dute. Eskuineko berrietan, batetik Errusiak AEBekin hitz egin nahi du Ukrainiako menia proposamenaz. Bestetik, liberalek irabazi dute Groenlandian. Independentzia ez dugu bihar nahi. Ezkerreko berrian, osasun langileen aurkako erasoak 14% igo dira hegoaldean. Goikoan Euskadiko orkestra, herriarekin batera kantuan. Euskal Herria Irratiaren titular nagusian, Berta Arizkunen hitzetan, herri pagainak galtzeak ondorio ekonomikoak ekarriko ditu, baina ez hori bakarrik. Burlatak herri pagaina galduko balu, 675.000 euroko galerak izanen lituzke urtero. Horixe ondorioztatu du udalak berak egindako txosten batek. Herriaren jasangarritasuna kolokan jarriko lukeela esan du udalak. Berta Arizkun alkatearekin hitz egin du Euskal Herria Irratiak.
Eskuineko berrietan, goikoan, zutagar, kaotiko, gatibu, maruxak eta leiotikan ere atortzu rokeko azken jaialdian. 22 talde gehiago iragarri dituzte lakuntzan uztailean izanen den atortzu rokerako. Bad Sound, Dupla, Zutagar, Txuleria, Joder, Brigade Loko, Leiotikan, Burutik, Tribade, Maskak, Les Testarudes, Non Servium, Ayube, DJ Plan B, Gatibu, DJ Trapela, La Jodera, Sune, Maruxak, Ibilbedi, Zukena, Delio eta Kaotiko. Behekoan, Mikele Urroz eta Luzia Ezkerren hitzetan, pertsona batek izan ditzakeen barruko talken metafora bezala erabiltzen dugu mendia obran. Mendialdia zikloaren eskutik Mikele Urrozek eta Luzia Ezkerrek sortutako mendia antzeslana emanen da ostegunean Berriozarko entzunaretoan, 7:00 Kaixo, lehen aipatu dugun bezala, orain Txope eta Markelekin gaude, Ernai Gazte Mugimendutik datozenak. Kaixo, bikote, zer moduz? Egunon. Bueno, Malerrekan, Bortzibiak eta Baztanen egingo diren independentziarako egunak aurkeztera zatozte, ezta? Bai, hiru eskualdetan antolatuko eskualde bakoitzetik independentziarako egunak, eta hori aurkeztera heldu gara. Eta azaldu dezakezue zer diren independentziarako egun hauek eta zergatik egiten diren? Azken hilabeteotan bizi dugun oldarraldi faxista honen aitzinean ezinbertzekoa iruditzen zaigu antolatzea eta independentziaren aldarria egitea, azkenean gure nortasun eta gure izaera zapuztera datozen horiei aurre egiteko bertze modu bat delako. Eta Euskal Herriko eskualde gehienetan egingo da, ezta? Zergatik erabaki duzue esparru guztietan egitea? Egia da, independentziara egun hauek ulertu beharra direla bertze dinamika handigo batin. Aprilan erdialdean Gazteon eskutik ekimena izanen du Berriozarren, eta lelo nagusia Gazteon eskutik independentziara izanen da, eta hori izanen da Ernaien apustu nagusietako bat ikasturte honetan, eta hori pixkot eskualdeetara ekartzeko eta lokalean lantzeko independentziaren gaia antolatuko Euskal Herriko eskualde gehienetan independentziara egun horiek. Eta ze behar ikusi dituzue sozialki hau egiten edo hau egiteko ideia sortzeko? Lehen erranduten oldarraldi faxista hori eta faxismoak ekartzen duen matxismoa, etxegabetzeak, euskarafobia eta bar luze horretan sartuta dagoen gizarte honi planto edo aurre egiteko. Eta Ernaitik nola egiten duzue egoera honen irakurketa politikoa eta soziala? Nire ustez, denbora batez, krisi egoera batetik heldu garela, erratan da 2008tik krisi ekonomikoa deitu zen hori jarraitu izan zela bertze krisi batzuki, pandemian ikusi genuen krisi sanitario bat bizi genuela, krisi ekologikoaz ere solasten algara, krisi humanitarioaz ere bai, gaur egun migrazioak erakusten digun bezala, krisi energetikoa izaten alda hurrengo ikasturteetako punturik importantenetariko bat politikan, eta nire ustez horrekiko erreakzio bezala sistemak faxismoa erabiltzen dula eta erreakzionatzea erabakitzen dula bere interesak mantentzeko, eta gaur egun egoera horretan gaudela. Egoera horren aitzinin
herri zapalduek eta sektore zapalduek beharrezko duen erraminta burujabetza da, eta estaturik gabeko nazioen kasuan independentzia beharrezkoa da burujabetza edukitzeko, eta horregatik kokatzen gara gu aldarri horietan. Eta testuinguru honetan, zeintzuk dira ernaitik proposatzen dituzuen konponbideak edo? Nire ustez, guain erran berri dutena dela. Guk egoera hau irauli nahi balin badugu, burujabetza kuotak behar ditugu gure herrian erabakitzeko. Ernaik soluzio bezala independentzia aurkezten du, horregatik ez du erran nahi independentzia iseagun horretara arte esperoan egonen garenik, eta egunero ari gara lanketa sozialak egiten, izan lan baldintzetatik, izan feminismotik, ekologismotik, eta abar. Soluzioak gaur egun eman behar dire, baina epe luzerako begiradat ere eduki behar da, eta horregatik dugu independentziaren leloa erdigunean. Horrek ere ez duenikan erran nahi bertzelako gaiak ez ditugunik landuko, eta bertzelako problematikak ere ez daudenik gaur egungo testuinguruan. Eta independentziarako egun hauek nola planteatu dituzu, zer egingo da egun hauetan? Baztanen eginen dugu apirilak bortzean, erratzun, eta izango dugu egun osoko egitarau bat, goizean mendibuelta moduko bat edo, eta bertso poteo bat, gero bazkaria, eta gero atxaldean bertze ekintza ezberdin batzuk, eta gauean kontzertuak. Bortziri eta Malerrekan bide beretik joanen gara. Bortzirietan goizean hitzaldi bat egonen da, eskualdeko bizi baldintzen inguruan solasteko, dagoen osasun mentalaren arazoa, enpleguarekin dagoen arazoa, hezkuntzan dagoen gabezia, eta bertzelako gaiak landuko ditugu. Gero, pixkat, kirol pixkat egiteko denbora izanen du, herri kirolak antolatu ditugu, pixkat parte hartzailea izateko eta jendea animatzeko, eta ondotik kantu bazkaria egin dugu. Eta gero, atxaldean Malerrekako independentziara egunera joanen gara. Malerrekakoek goizean aurren txokoa izanen dute eta artisauen gunea, artisauek bertan beraien produktuak eta saltzeko. Ondotik zergatik independentzia hitzaldia izanen dute, gure esku dago eta ernaiko kide banarekin. Eta ondotik bazkaria eginen dute. Ondotik, Bortziri eta Malerrekakoak elkartu, eta 6etan elutxa txarangak girotuko ditu Doneztebeko kaleak, eta 9etan ekitaldi politikoa izanen da Doneztebeko plazan, eta ondotik kontzertuak. Lehenbizi Bisai, ondotik Trikidantz, eta bukatzeko Fifi eta Zaza DJak. Eta noiz izango da herri bakoitzean? Malerrekan eta Bortzirin martxoaren 22an eta aprilaren bortzean erratzen. Orainik geratzen da, eta nola izaten ari da prestakuntza edo nola izan da? Baztanei dagokionez, orainik gabiltza gauzak lotzen eta abar, horregatik ezin dut eman zehaztasun gehiago, baina egitaragoa pixka bat irudikatu dugun bezala, eta geratzen zait erratia, baina lauean ere izango dugu hitzaldi bat eta bertze kontzertu akustiko xume bat. Eta hitzaldiaren gai zentrala izango da independentzia, orai arteko lanketetan bezala. Nire ustez ere nahiko garrantzitsua da aitzineko fase honetan, ernaiko taldeetaz aparte haratago joatia eta herri mailan edo eskualde mailatan antolatzea egun hauek, jendeak parte hartzeko gure dinamikan eta gure dinamikatara jende gehiago elkartzeko, ikusteko ze lan egiten dugun, nola lan egiten dugun eta jendea animatzeko ere bai. Bai ez, eta jendeak ulertzeko ere bai, independentzia ez dela bakarrik
ernaiko militanteok aldarrikatu beharreko zerbait, baizik eta herri mugimendu osoak edo herri oso baten alde egiten duen proiektu bat dela independentziarena. Eta auzolanari garrantzia handia ematen diozue Ernaitik, nola antolatu zarete hau prestatzeko talde batzuk sortu dituzue Ernairen barruan eta beste eskualdeko beste gazteak ere parte hartzeko, nola antolatu zarete? Nik Bortziritakoa badakit batez ere, Bortziritan antolaketan interesatuak egoten altziren pertsona batzuekin solastu ginen, ez bakarrik Ernaiko militanteak direnekin. Eta, horiek lantaldetan banatu genituen, eta gu ere lantalde horietan parte hartzen ari gara, lantaldetan banatu ginen, eta egitarauko zati bakoitza lantalde batek egin zuen, eta hortaz gain, bertzelako lantalde batzuk zeuden, bestelako gai batzuk lantzeko, azpiegitura, eta abar. Eta hori interesatzen zitzaigun batez ere, eskualdeko gazteak parte izatea ez bakarrik egunean, baizik eta aurrelanketa guztian, eta gure dinamikaren parte ere bihurtzea. Baztanen gazte independentiston militantziak aurten izan du eloraldi eder bat, beraz taldea onditu da desente, eta orduan talde guztiaren parte hartzearekin aigara atratzera guaitzinen. Ez dugu, bai galdetu izan dugu, ze jendeari zer interesatzen zaion eta jendeak zer entzun edo ikusi nahi duen independentziara egun horretan, baina antolaketa horretan bakarrik Ernaiko taldea gaude. Eta gero, Berriozarren egingo den Gazteon eskutik hori ere, horretan parte hartzen ari zarete prestakuntzan? Bai, egia da Nafarroan dela urten Gazteon eskutik, bertze urteetan, azken urteetan behintzat Elizondoko gazte martxatik etzen izan Nafarroan, eta bai herrialde bezala suposatzen dula lan karga handiagoa eta bai implikatzen ari garela neurri batean horretan. Bai, eta azpimarratzeko ere Gazteon eskutik ekimenak berak ere hartu duela bertze zantzu bat edo antolaketari begira, auzolana gehiago sustatzen duen antolakuntza bat dela, 100 piko pertsonako talde bat dagoela hori dena antolatzen, eta ez dela Elizondoko gazte martxa bezalako antolakuntza itxiago bat. Eta talde ezberdinak egin dituzu, eskualde asko zarete ez? Nola, barkatu? Ernaiko mugimendua azkenean eskualde askotan banatzen da, ezta? Eta gero Gazteon eskutik bateratu moduan egiten duzu, ezta? Nola antolatu zarete denak bertan parte hartzeko? Markelek pixot esplikatu bezala, Gazteon eskutikek badu lantalde bat, eta lantalde hori arduratzen da Gazteon eskutik ekimena aitzinera eramateaz, eta guk Ernaiko eskualde difendetako persona saiatzen gara horreri ekarpena egiten aldugun modun eta eskatzen diguten modun. Erran bezala, bai, eskualdeka antolatzen gara Nafarroan Ernaien, eta nahiko onuragarria dela ikusten ari da, talde berri batzuk sortzen ari direlako bai hegoalderago edo baita mendebaldean adibidez Maialdeko taldea berria da eta zabalpen fase bat gaudela ere erraten aldu. Eta zuen eskualdeetan nola dago gazte mugimenduaren egoera? Nola ikusten duzue? Nik lehen erran duten bezala baztanen egonda loraldi moduko bat, gazte independentisten esparruan edo ez dakit nola erran. Eta orain nahiko aktibo gaude, biltzen gara hori, astero edo bi astero, eta beraz aktibo eta gogotsu.
Bai, nik Malerreka eta Bortziri begira, erranen nuke nahiko egoera honin dagoela gazte mugimendua adibidez Bortz urte gibelera begituz gero. Bortziritan, Lesakan eta Beran bi gazte talde sortu dire, Barraskilo eta Lesakako gaztik taldea. Eskualdeko gazte feministen taldea ere sortu da, Marrako izenakin. Eta Malerreka eta Bertizarranako gazte asanblada edo sortu zuten duela urte batzuk, Lapaitza izenekoa. Eta erran nuke nahiko aktibo dagoela eskualdeko gazte mugimendua, batez ere perspektiba pixkotekin begiratuz gero, egia da nik uste ere hobetzeko aukera dexente badaudela. Eta etorkizuna nola ikusten duzue? Nik nahiko ongi egiarran ikusten dut jendea motibatua dagoela, gazte belaunaldi berriak sartzen ari direla nahiko gaztetatik, hori ikusten alda ikastetxetako ikamako taldek ere ze indar hartzen ari diren, eta ni nahiko positiboa ikusten dut etorkizuna, gaur egun ja urte batzuk gazte mugimendutan gaudenak gogotsu segitzen dugu gaindik, eta jende berria sartzen ari da gogo dexentekin, eta talde nahiko jendetsuak edo sortzen ari dire, eta nik uste lehen gaia behintzat badagoela gauza ederrak egiteko hurrengo urteetan. Eta zer da espero duzuena martxoako 22 eta apirilaren 5 ekitaldietaz, eta gero baita ere Gazteon eskutik ekimenataz, zer da espero duzuena? Baztanen apirilak 5 egitarau horretan helburua dugu jendea biltza eta jende horrengan eragitea, eta beraz izaera independentistago bat sortzea Baztanen. Gaur egungo Espainiarekiko dugun asimilazioa edo hori pixka bat desnormalizatzea, eta Gazteon eskutikera ere jendea eramatea eta helburu berdinekin. Independentziaren aldarria zabaltzea eta jendeak gure proiektuarekin bat egitea. Eta hori babestea. Bikote, ez dakit bukatzeko zerbait gehiago komentatu nahi duzuen, jendeari zerbait esan? Ez bertzerik gabe, ja aipatu dugu dexente, martxoaren 22an Malerrekan eta Bortzirin egin ditugula Bortziritik independentziara egunak. Apirilaren 5ean Baztanen erratzun eginen dela, eta apirilaren 17tik 20ra Berriozarren Gazteon eskutik ekimena eginen dela. Egitarauak gehienak ja aterea daude, eta sare sozialetan adibidez ikusgai daude, eta nik uste Ernaien proiektura elkartzeko edo egun bat bertzerik gabe ongi pasatzeko aukera ona izaten aldela, eta animatu nahi dugu eskualdeko gazte guztiek bertan parte hartzera. Hori, animatzea gazteria gurekin bat egitera, eta sarrerak salgai daudela interneten, eta hoixe. Bikote bazuei eskerrak eman, gurekin hitz egiteko tartetxo bat ateratzeagatik, eta ea zer moduz joaten diren ekimenak. Bai, mila esker. Eskerrik asko bai. Ondo segi, agor. Gaurko eta biharko eguraldiaren iragarpena ikusiko dugu orain. Gaur giro ezegonkor eta bustia izango dugu, baina temperatura atzo baino beherago geldituko da. Tarteka zaparradak botako ditu, batez ere Kantauri isurialdean, eta baliteke lekuren batean ekaitzak jotzea. Hegoaldean oro har prezipitazioak ahulagoak eta tartekatuagoak izatea. Temperaturak behera egingo du, maksimoak 10 gradutik gertu geratuko dira ipar partean, eta balio hori baino apur bat beherago barnealdean.
Elurkota 1000-1200 metro inguruan kokatuko da, eta egunaren amaieran 700-900 metrora jaitsi daiteke. Temperatura minimoak egunaren azken orduetan neurtuko dira, eta izotza egin dezake Arabako eta Nafarroako zenbait tokietan. Ostiralean giroa hotzagoa izango da. Prezipitazioak ez dira hain orokorrak izango eta batez ere ipar partean izango dute eragina. Hegoaldeko eskualdeetara noizbehinka zapadarraren bat iritsiko da. Zaparradak trumoitsuak izan daitezke kantauri isurialdean eta txingorra ere egin dezake. Elurkota berriz 600-800 metro inguruan egon daiteke. Iparraldeko haizea ibiliko da eta ziertzoa bereziki bizia izango da Ebro ibarrean. Temperatura maksimoak 10 gradutik behera geratuko dira oro har eta barnealdean izotza egin dezake. Kaixo, lehen aipatugun bezala, orain gure ohiko kolaboratzailea den Inigo Larramendirekin gaude, Navarraldetik datorrena. Kaixo, zer moduz? Kaixo, egunon, ongi, eta zu? Ongi. Ondo, baita ere. Beste behin ere, hemen. Bueno, Astigarragan, martxoaren 31tik aurrera, sorgin eizaren inguruko aste kulturala prestatu duzu, ezta? Bai, ja uste eta horreko elkarrizketa batzuetan komentatu genuela, baina, bueno, batez ere ja egitaragoa ja itzita dagoela, eta, bueno, apur bat, gonbidapena Astigarragan dago, ez dago Iruñetik, Iruña ondoan, Iruña herrian bagabiltza ere, honekin, gai honekin zer egiterik dugun, nik uste zehaztuko dela, baina, bueno, oraindik zehaztu gabe dagoenez, urrutziko dut, baina, esan nahi dut gai honekin, saiatzen ere garela zer egiten Iruñean edo Iruñetik gertu, gauzatzen da, baina, bitartean, esan dako, aia horre mai gainean daukagu, zuk esan bezala Astigarragan, hor Donosti ondoan. Ideia finean asmoa izango lizateke hori Donostian bertan egitea, baina halako hiriburuetan, eta Iruñean ere hori gertatzen da, kontu esaten da, gezurra dirudi, ezta? Hiriburuak handiagoak dira, eta bitarteko gehiago dituzte eta bar. Baina gila da ere, ez dakit, batzutan zailagoa dela, prozedurak zailagoak direla, alegia herrietan errazagoa da, zuzenean udalarekin, agian alkatearekin zuzenean harremana, haiago dauzkaten bere aurrekontua eta bere egitaragoa. Bai, hiretan daude gauza askotara, ez? Bai, baina, de facto errazagoa izaten da harremana. Hiriburuetan dena da askoz burokratikoagoa, ez da inerreza jendearekin hitzordu bat ezartzea, orduan, halakoetan egiten izaten duguna ere, da hori hiriburuan saia ikusten baldin badu, eta batzutan ere kontu politikoak ere, segun nor dagoen, gai hauek enteratzen zaizkio, ala ez da hori baita ere. Eta zergatik Astigarragan? Bueno, duela urte pare bat edo, Navarraldeko lagun baten bitartez zegoen harreman pertsonal bat, ez dakit zenolako zehazki, orain bertan dagoen zinegotzi batekin. Eta, gu beti guretzat udalekin lan egitea oso etekingarria izaten da, eta esan bezala, ez daukate goiko erakundek bezain besteko dirua eta, baina, asko zerrazago da lan egitea eta egia esan da, eskertzen dute gainera gu bezalako elkarten laguntza jasotzea, orduan errazago da. Orduan, duela urte pare bat edo, hori harreman hori horatera zen, eta bertako udalarekin hitz egin genuen, zer egiten dugun, haiek ere kontua da Astigarraga gainera da herri bat, da ciudad dormitorio gizako bat Donostiarena. Hemen ez dakit, hainbat urtez Barrainain izan den bezala edo Sarriguren edo denolako herrizkagoen antzera, Astigarraga da antzeko zer Donostirekin. Jende gazte asko, azken hamarkadetan joan da bertara bizitzera Donostien baino merkeagoa zelako. Orduan, horrek esan nahi du asko hasi dela aspaldi honetan, eta gogotsu da, nasketari badokate betiko jendea eta jende berri artekoa,
Eta, bueno, jarrera hona daukate aloko gauzak bultzatzeko. Orduan da, duela arte pare bat, haiekin egon ginen, ja joan den urtean, egin genuen lehenengo jardunaldi bat, Orreaga 824 gaiaren inguruan, Iruñeko Erresumaren sorrera eta hori. Bueno, pozik geratu ziren, gustatu zitzaien, zeo zer badaukate aurrekontuetan horretarako, eta, bueno, aurten, ja joan den urtean aurretu genien, kontu hau genukala esku artean, eta, bueno, interesgarria iruditu zitzaien, eta, bueno, aurten ere berriro, hortik dator Astigarragokoa. Eta ez aizue hor elkartu behar Sagardotegi denboraldiarekin? Bueno, Baskal osterako, jardunaldiaren osterako agian bai. Egia esan da ez dugu horrela planteatuko, gainera, Sagardotegitara joaten denen normalean joaten da, hori, parrandara, orduan, alako kontuak ez dira oso ondo moldatzen beste giro horrekin, ezta? Izan ere, eta gainera, esate bateko, Baskal ostean, lagun arteko baskari bat egingo dugu, esate bateko, ez dugu egingo Sagardotegi baten, aldeetetik hori, zaila delako toki hartzea, baina gena, Sagardotegi menua hartu eskero, osteaz garestia da, eta ezaki, giro hori egongo da, baina ez gara horrekin nahaztuko, aparte da, Sagardotegira nire Sagardotegia joaten nahiz urtean behin edo, eta ara joaten ezeran ez nago gazo hauetarako. Giroa behintzat herrian superatzen du egongo dela. Egingo da bertako badago eraikin nahiko berri bat egin dutena, nahiko ikusgarria gainera, Herribera kulturgunea dauka izena, eta hor egingo dugu. Oso azpiegitura handia eta ongi montatutakoa, eta hori bertan egingo du Herribera kulturgunean izango da jardunaldia. Eta autobusak antolatu dituzue? Ez, hortaraino ez gara iritsi. Bakoitzak bere kabuzan. Nahi duenak hortan jaz ez gara sartu. Gonbia pena hor dago, baina nahi duenak hori bere kasak kudeatu beharko du garraioarena. Eta ze egitarau prestatu duzue? Lehenik eta benagian apur bat jaurrekoetan aipatu dugu, baina testuinguru emateko gaia zein da, ezta? Ez nire gehiago luzatuko, saldu dugu aurrekoetan, ezta? Baina nola aurten, 2025an 500 urte betetzen dira Nafarroan, gaurko Nafarroan gertatu ziren, baina antzeko lehengo sorgine iza prozesu orokorra abiatu zen Nafarroan, kontua da nagusiki gaurko Nafarroan gertatu zirela hau eta ondorengo prozesuak, baina Araban edo Lapurdin bereziki ere bere aldarrak izan zituzten prozesu hauek. Legia, Nafarra aipatzen dugu, baina finean Baskonia osoari eragin zion prozesu hau, ezta? Eta, kontua da hori, ezagutzen dugula Sogarramurdikoa, baina Sogarramurdikoa da mende oso bateko azken kasua baino ez. Eta mende bertan egon ziren hainbat prozesu, sorginkeria, hor, izkeran bete sorginkeria aipatzen da, baina benetan esaten duguna, benetan sorginkeria berez ez zela existitu. Sorgin eiza erabiltzen dugu gehiago, hori izan zen fina, sorgin eiza bat. Orduan hori, hainbat sorgin eiza prozesu egon ziren mende batez, eta lehenengoa izan zen 1525an gaurko Nafarroko Pirineo aldean. Erronkari, Zaraitzu, Luzaide, Erro, eta hor egon ziren epaiketa edo zigor egun nagusia izan zen ekainaren 19an Auritzen. Eta hau badator gainera Auritzeko udalarekin daukagun harremanetik. Haiek ere aurten programazio berezi bat egingo dute honekin, ez dute oraindik jakinarazi, baina jakinaraziko dute. Eta gu ere hor egongo gara, baina hau da horren ondorio bat. Gainera oso interesgarria da, lehenengo prozesu hori berezeki oso lotuta dagoela Nafarroako konkistarekin. Izan ere, ja 525an, oraindik gudak, oraindik bazien, batez ere gaurko Nafarroa berean, ultrapuertos estan zitzen garai hartan. Garai hartan, momentu honetan hain zuzen, Espainialen menpe zegoen, baina ondorengo urteetan, hor gorabeherak izan ziren, eta 1527an, erretatu zen espainolak, eta geratu zen beste un urtez Nafarroako erresuma bat hor,
txikiagoa, baina, bueno, beste 100 urtez, utzi ziona, ezta. Eta hori, testuingurua da hori, eta gainera prozesu hau zuzendu zuen, edo horrela eraman zuen laguna, Balantza izeneko lizenziatu bat, Gaztelekin egon zen konkista prozesuan, eta prozesua pasatu bezain laster, prozesua izan zen, ja 505ko urtarriletik abuztura. Eta ja, iraian pasatu zen ultrapuertos, edo gaurko Nafarra berera, hor orden jartzea. Argi eta garbi, bera zen espainolen ordezkari bat Nafarra zen, Beamundarra, baina espainolen alde lan egiten zuena, eta orduan, hori lotura ere interesgarria da. Eta, hori da pizkat kontatzen duena, eta horren harira, nola, batez ere, alde batetik gertakizunak, zer gertatu zen, tamalez, gutxi ezagutzen nahi da, eta ez horiek gutxi, baizik eta baita ere, horren inguruan daukagun kontakizuna, baita esateko, nolabait aztertu behar dugu, edo apur bat ikuspegi kritiko batekin aztertu. Hori azalduko jardunaldian, ez denez horretan luzatuko. Baina hori da gaia, horretaz mintzatuko bera. Hitzaldi bat egongo da, ez? Asteko. Bai, ja egiturara sartzen, ja gaia azalduta. Nagusiki izango di, alde batetik egongo da erakusketa bat, ja prestatuta daukaguna, hori auritzeako egin genuen joan den urtean, eta eramango dugu Astergaraga. Eta argazkiekin edo nola da? Bai, da panelekin osatutako erakusketa bat, 17 panel uste dut direla. Eta, bakoitzak dauka marrazki bat, da gai oso zabal honen atal zehatz bat, bakoitzak dauka marrazki bat, idea edo kontu horrekin lotutakoa, eta azpian, horrek laburki azaltzen duen testu bat euskeraz, gazteleraz eta frantsesez. Segur asmoa da iparraldeko elkarte batzuekin elkarlanen aber lortzen dugun ara ere ematea. Orduan horregatik hiru hizkuntzatan egin dugun. Orduan erakusketa da hori, ikusgai egongo da hori Herribera kulturunea hontan, maiatzaren 31tik astelena dela, apirilaren... Martxoaren 31. Martxoa, beregala, hori, martxoaren hilabete honen amaieran, azken egunean, martxoaren 31tik astelena dela, laurun batera arte. Aste bete batez, laurun batean, apirilak 5, egun horretan egingo du jardunaldi nagusi bat, orain azalduko duguna. Orduan, aurreko aste hortan, maiatzaren 31tik aurrera, ikusgai egongo da Herribera kulturunean, eta zabaltzen dugun egunean, 31an bertan, nik egingo, bizita gidatu bat egingo dute nik, 7:30, astelehenan arratsaldean. Orduan, norberak, Iruñetik horretara joatea algin ez du merezi, jardunaldi nagusia ere bai horretarako ez, baina norbaitek ikusten baldin badu, ezagutzen baldin badu norbait ingurukoa, edo Donosti, edo... Egongo da astelehenetik larun batera, ez? Hori da, aste kulturala, guk esaten digu kontzeptu horri esaten digu aste kulturala, aste betez edo bi aste betez, udalaren arabera, hori, erakusketa bat ikusgai, nolabaiteko bizita gidatuak antolatu hori azaltzeko, erakusketa. Norberak ikusi dezake bere kasa, hor dagoena irakurtzen eta hori, perfectamente egin daiteke norbere kasa, baina, aukera emeten da bizita gidatu bat egiteko, eta gero emetzen dugu jardunaldi nagusi batekin. Eta kasu honetan jardunaldi nagusia izango da larun batean goizean. Esan dugun bezala, apirilak 5. Hasiko gara, hitzaldiak eta marretan hasten dira, baina, 9:30. Gauza bat, egitarau guztia Navarraderen web horreldean ikusi egongo da, ez dago zertan nik esaten duena gogoratu, errezana da zuzenean web horrealdera sartu, hori informazio guztia dago, sarrera debaldekoa da, ez da ordaindu behar parte hartu, baina bai eskatzen dugula izena ematea. Hor badago gure web horrealdean, banner edo botoi bat, eta hor sartuta formulario bat bete behar da,
barne kontrolako, jakiteko zenbat jende egongo den, ala ez, bero beste guztia horretara moldatzeko. Osea, izena eman behar dela, hori bai, baina doakoa da. Eta hori egiten da, gure web-orrialdean badago albiste bat, hori lotuta, hor sartu, dena saltzen da, eta amaieran dago izen emateko aukera. Eta izena ematerakoan, ematen duzu izena ekitaldi guztierako. Ez, jardunaldi nagusirako. Osea, egun guztirako esan nahi dut. Bai, dago izan, bai, ze dira hori. Eta izena emateko, larun bat goizeko jardunaldi nagusi horretarako. Eta berez, hori, hasten da, uste berez, 9:30 edo, baina, sarrerakoa da harrera, eta bar, eta... Harrera 9:00 da ordenetan. Bai. Eta gero irekiera 9:30. Hori da. Orduan, gero, berez jardunaldi dauka bi atal. Alde batetik dira hiru ponentzia edo hitzaldi, informazio. Gu beti jardunaldi nagusi hauek antolatzen ditugu era horretan, alegia. Alde batetik informazio ematean, nola esateko, hortan aditua edo nola daiteko, ezagutza daukan norbaitengan. Eta gero, egiten duguna da horren inguruan hausnartu. Hemen kontua ez da bakarrik informazio historikoa ematea, soilik, baizik eta, datu hauek bai ditugu, agian ezagutzen genituen, ala ez. Behin ja informazio hori jaso dugula, zein ondorio atera ditzakegu honi buruz. Orduan hori da beti erabiltzen dugun logika. Orduan, esan bezala, hasieran 3 hitzaldi, 3 ponentzia egongo dira. Bata Asisko Ormenetarena, Asisko Ormeneta, bera ari da dokumental bat edo ari da prestatzen gai honekin lotutakoa. Da inguruan edo aurkeztuko duena, baina, ja bera... Egin genuen berarekin elkarrizketa. Ez da, kontotako zizuen, berak, zer botako zizuen ziurenik. Hortan da bilela, nik badakit uste dira filmaketa eta filmaketak emaitu dituztela, uste ekoizten ari direla. Bera horretan buru belarri dabila gai honekin, eta arekin harremenetan gabiltza. Guk daukagun erakusketari etortzen ongi datorkio, berak erakusketa beriz azalpenak ematerakoan eta guri aldrebez ere, hor badukagun noleteko akordioa edo elkarlana. Orduan, uste eta abizena dela pizkat, sorginaren diskursoaren desera ikuntza edo alako gutxi gora bera. Asisko duen estilo berezi horrekin, baina nahiko ez da txapa bat, oso, divertigarria, eramangarria, gutxienez, bere estilo berezi horrekin, baina nahiko mamitsua hori bai. Esan dakoa, kontua ez da bakarrik zer gertatu zen ala ez, baina baita ere horri buruz ze ideia daukagun edo ze kontakizun daukagun. Badago edo bazegoen kontakizun nolabait ofizial bat, nik esango nuke momentu honetan agian apur bat baztertuta dagoela jadanik, esango nuke. Hainbat mendetan iraun duena, ez da, hori bai, sorgin batzuk egon zirela, agian ez egoela oso argi ze egiten zuten, baina finean, zirela jende eroa edo dena delako zeo zer. Nolabait esateko, zigortutako jende hori, emakumea batez ere, hori badauka gai honek daukan alderdi bat, emakumei eragin zilean bereziki. Jende honi buruz, hori, zegoen diskurso ofizial bat, eta orain badaude, agian, beste diskurso berri batzuk, nolabait zigortutako lagun horien, oroimena berreskuratzen dutena, baina agian nahazten dute agian hori, ez dakit nola esan, baina batzutan izan daiteke puntu erromantiko batekin batzutan, hori modu erromantikoan edo literario baten ikusiz, edo baita ere beste batzuk agian puntu mistiko bat, erlijio zaharrak ez dakize, eta urestez kontuz ere kontakizun horiekin agian. Hemen gertatu zena zen jende xea, jende normala ez ziren ez egoen tartean kontu erlijioa, haiek zeuzkaten noski beren ohiturak, beren sinesmenak, bai, noski, baina fina ziren jende arrunta, normala, gu bezalakoak, zigortuak izan zirenak,
bidegabekereki gezur bat erabiliz. Eta hori da, nabarmendu behar den mezua. Eta beste, esan duzan, beste atxikimendu romantikoak edo mistikorik gure ustez apur bat baztertuz. Eta, bueno, nik uste Asiskoren hitzaldia hortik joango dela. Alegia, finean, oroitu behar ditu lagun hauek, baina bidegabekeri moduan zigortutako jendea dela, hori da ideia nagusia. Eta gainera berak azalduko du helburu politiko oso zehatzekin. Kontuz ere, alde batetik bai, baztertu behar da kontakizun ofiziala, bai sorginak bazirela, edo zirela jende zoratutako jendea, edo ez daki zer, ados, baina kontuz ere kontrako kontakizun horietan beste muturrera pasatzea eta ez galtzea batez ere arazo honek zuen gordintasuna. Eta hori guk hori azpimarratu nahi dugu. Alegia, ni beti adibide bat jartzen dut, bigarren mundu gerran gertatu zen genozidio naziek burutsu edo horrela eman zuten genozidioa gogoratzen dugularik, inori ez zitzaion bururatuko inauterietan kontzentrazio zelaietako jaskera batekin ateratzea. Hori nik uste jende gehiago hartuko lukeela errespetu falta gisa, biktima batekiko. Sorginaren kontua aldiz ez da hori gertatzen. Horri buelta bat eman behar dugu ze kontakizun daukagun gai honi buruzkoa. Eta horretaz arituko da ziurenik Asisko, informazioa eta gogoeta hori uztartuz. Gero, Koro Irazoki itzengo dugu ere, Iruzu, nola da izan burua, Iruzu... Loturik daude Iruzu. Loturik dauden Iruzu. Berak egingo duena da nolabait, esan dudan bezala, mende oso bateko tarte bat aipatzen dugu hemen, alegia badago lehenengo prozesu bat, 1500 azkenekoa Zugarramurdikoa, 1909, 1910, eta bitarteko hortan beste hainbat prozesu gertatu ziren. Eta orduan Korok, bera erizaina da uste dut, baina libururen bat idatzi du honi buruz, Zugarramurdiko museoarekin lan egin du uste dut, eta landu du gai hau, eta egingo duena da peskatori, mende oso bateko ibilbide horren, ez osoki azaldu, baina, bertako hiru adibide azpimarragarri edo adierazgarrien azalduko dizkigu. Mende oso bateko laburpen bat gizano, eta esateko. Eta gero, hirugarrena da, eta da, batez ere, Nafarroako muga horietatik ere ateratzeko. Zugarramurdiko kasua ezaguna dana, gogoratu behar du, sortu zela, edo etorri zen Lapurditik, Lapurdin aritu zen Pierre de Lancre, inkisidore ospetxoa eta eroa. Eta horrek piztu zuen gero Zugarramurdin eta beste leku batzutan egon zen sarraski hori, edo jasarpen hori. Kontua da Zugarramurdiko prozesuak adarrak eduki zituela beste toki batzutan, ez soilik Nafarroan, eta horietako bat da, edo izan zen, Arabako ekialdean. Hain justu, kontu interesgarria da nola, gehien bat ez soilik, baina prozesu honetako kasu gehienak kokatu zirela Nafarroako mugetan. Alegia horro bat zegoen, eta aipatu dut orain lehenago zirela helburu politiko batzuk, eta argi dago horietako bat zela muga horiek ezartzea eta indartzea. Eta muga horietako bat izan zen, Araban, baina gaurko Nafarroen ondoko mugetan. Bai Arabako mendialdean, Korrez, Antoñana, Maestu, Bernedo, inguruko herri horietan, eta gero Lautadako ekialdean. Araia, Ilarduia, Egino, justu gaurko Ziordia eta Altsasu eta
Olasti ondoko herrietan. Orduan, bi toki horietan, Zugarramurdiko prozesuaren ondorio bezala, beste, prozesu edo ikerketa batzuk zabaldu ziren. Hor kontua da Kike Fernández de Pinedo, ikertu duen bere historialaria da, urte batzutan abiatu da politikan, egon zen Arabako batzar nagusietan. Gero amaitu du ibilbide politiko hori eta berriro ekin dio historialaritzari. Eta ikertu du prozesu hau. Hor berez ezen ailegatu, ezen egon eraildako lagunik, bai lagun pare bat hil zirela edo bere buruaz beste egin zutelako edo ziegan hil zirelako. Baina bai ziren, kopuraz dut goratzen, baina lagun desente ziren ja epaitegira joateko moduan, eta ziberenik aurrera jarretuko izan balitz prozesua, maituko zen, zuan edo urkatuta edo alako zerbait. Baina kontua da, justu momentu hortan, Zugarramurdin agertu zela Salazar Frias inkizudere bat zen, Zugarramurdiko zigorrak erabaki zituen epaile taldean aritu zen, baina, ez zuen argi ikusten hau guztia. Inkizio Elizaren barruan bete egon ziren bi jarrera, batzuk argi eta garbi, bai, egon ziren Lasorriñak, Deaborrazako latartean, baina bazegoen beste hildo bat, hain argi ikusten ez zuena, eta hor, tamalez gehien bat, mende hortan nagusitu zen lehenengo hildoa nolete esateko, eta hortik etorri zen Zugarramurdiko esate baterako, baina, baziren beste inkizudere batzuk, zalatzak dituztenak. Orduan, Salazar Frias honek lehenengo momentuan epaitegi hortan parte hartu zuen, Logroño nahi bat lagun zigortu zituena, baina horren ondotik, gera zurrumurru batekin geratu zen, berriro ere ekin zion ikerketari, eta konklusioa llegatu zen, ez gezurra zela hori, ez zula existitu, eta ez herri zuten hori Asizko kondoa saltzen du. 2006 uste dut zela, Zugarramurdiko prozesutik 3 edo 4 urtetara, edikto de silencio delako bat, asmatu zuen edo kaleratu zuen. Esan ez, hau ez zan existitu, eta hemendik aurrera egingo duguna da, debaketuta egongo dela honetaz hitz egitea. Orduan horretu zen plazalako mosketa bat, eta justu momentu hortan aurreratzen ari zen hori, Arabako prozesu hori, baina hori ailegatu zenean, bertan bera geratu zen, eta ez zuen aurrera jarraitu. Hala ere, agirietan ikusten da, loa bitartean erailtzera ailegatu ez bazen ere, nola jasarpena eta errepresioa latxe izan zen, eta oso interesgarri da gainera kasu hortan ikusten da oso ongi nola bertako jendea euskaldunak ziren, hor hizkuntzaren auzia, hor zeharka bada ere hor ere agertzen da, ez da ikusten da, nola hor badago ere, epaile erdaldun eta zigortutako euskaldunen arteko, horre sartzen da finean, menpekotasun prozesu bat gertatzen da hortan, baita ere kulturaldetik. Eta kasu zehatz hortan, Kike Fernández de Pinedo ikertu duenean, oso ongi ikusten da. Orduan, horrean esan bezala, gehiago kontakizunaren ingurukoa, Asizkorena, gero korok, birpasatu diguzkigu mende horretako prozesu nagusi batzuk, eta amaitzeko, Arabako prozesu hori hain ezaguna ez dena, baina, Nafarroatik ateratzen gara horrekin, gaurko Nafarroatik esan nahi dut, eta, ez da hain ezaguna, baina informazio interesgarria ematen du. Orduan, hori izango da, uste dut ordu erdi inguruko, 3 ordu laurden ez gogoratzen, dela aurre ikusita dago ponentzia bakoitza. Gero 10:00 hasten da lehenengoa eta gero 12 laurden gutxitan bukatzen da. Hori da, orduan gero atzenden alditxo bat egingo dugu, jasotako informazio hori barneratzeko eta airea hartzeko.
Eta gero bigarren partean, aurrekoan esan bezala, horren inguruko hausnarketa bat, mahai inguru bat, eta bertan hiru lagun edukiko ditugu, bat, Navarraldeko kide bat, lagun bat, Iñaki Idigoraz, ingeniaria, baina parte hartuko du Navarraldeko kide bezala. Gero, Isa Otero, uste dut izena dela. Bera gu nahi genuen hori, mugimendu feministako ordezkariren bat parte hartzea, arazo edo kontu honen guztiaren alde edo ezaugarri oso nabarmen bat da, nola berezik edo nagusiki emakumeei eragin zien. Eta zergatik, ze emakume mota, ze testuinguruetan, zer dago horren atzean, ze asmo, horre esan dion bezala, hor bazien asmo edo helburu politiko eta soziala ere, bai, hori da, politika mugu orokorrean ulertuta. Eta hor emakumeen kontua garrantzi handia dauka. Eta gero, Mari Carmen Basterretxea izango da 3. solaskidea, bera antropologoa da eta gai hau ere antropologiaren ikuspuntutik ikertu du eta libururen bat edo egin du horren inguruan, eta hori, ja berez informazio historikoa baina gehiago, ze garrantzia du honek, ze kontakizun edo ze ideia, ze irudi eduki behar dugu geure buruetan gai honi buruz, eta horren inguruko hausnarketa bat. Eta gero, bertaratutako aukera emango zaie zer esateko, beti bezala. Eta, finean hori da, alegia egitura hau aldetik kontu horreza da, baina esan dakoa, eta norbait Iruña ingurutik, edo ez dakit, edo Bidasoa aldetik, edo gertaratu baldin badu, goiza pasatzeko nik uste teitzaki ona. Jendea egia esan da, joaten dena aurreko daukagun, aurreko adibideetatik esan nahi dut, egia esan da nik uste neko posik ateratzen, asko ikastu dudala, eta gure esperientzia... Ikuspuntu ezberdinetatik aztertzen. Bai, batez ere da, beti saiatzen garela egiten zer harina, ez da, txapa bat edo, tatzaz du merezi, eta hori, ponentziak beti saiatzen gara, hori, laburrak izaten, ordu erdi bat, 3 ordu laurden ez gaiago, maien gura, jendeari maien gura asko gustatzen zaio, ez da, biziagoa, ez da ahots bat, da ahots batzuk dira, eta, esan dakoa, ideia da modu harin batekin eta eramangarrian, bertara joaten den jendeak, jendearentzat, informazio paroa eta pentsatzeko aitzakia ematea. Gauza bat ahaztu zaidana aipatzea. Aurrez aurre egingo dugu, noski, joaten denerako, baina streaming bidez ere botako dugu. Jarri behar dugu, jakinaraziko dugu esteka eta hori, baina YouTubeen streaming bidez jarritzeko aukera egongo da. Alegia, Iruñan esate baterako, agian, azte gara joatea berezik honeko, agian ez datorkit ongi edo ez dut nahi, baina gai interesatzen zait, aukera egongo da streaming bitartez ere ikusteko. Eta webgunean egongo da esteka? Bai, jarriko dugu, oraindik, orain lehenetzi nahi dugu hori, pertsonalki edo joango den jendera lehenestea, eta momentuz hori ari gara bultzatzen, baina bai, aurreko egunetan, esteka bat jarriko dugu, eta zabalduko dugu aldugun horrean, baina batez ere jarriko dugu web horrealdean, streaming bidez ere jarraitu ahal izateko. Eta, nik uste hori dela kontatzeko esena. Esan dagoa, nik uste, egia esan da, badira agian beste gai batzuk, jendeak edo bat ere ezagutzen ez dituena, edo batzutan hori gertatzen da, edo ez dakit, edo agian modu gotz baten edo hartzen duena, baina egia esan da gai honek, gai hau erakargarria da, gaia hor botatzen duzunean oso erraz pizten du jendearengan iritzi bat edo bestea, edo, baina egia esan da, jendeari agertzen zaion gaia badala, nik uste badagoela jakin min bat gai honi buruzkoa, beste gai batzu, además ateratzen gara pizkat
ze guk hori ere egin nahi dugu, batzetan agian jotzen du bere elegi, hori kontu militarrei, konkista gudazak izet, eta bueno, hori jorratu behar da, baina finan oso interesgarria da ere ikustea prozesu hauen ondoren hauei jarritzen zaizkien prozesu sozialak, elegia, konkista bat ez da emaitzen konkista militar batekin. Oso garrantzitsua da ikustea nola gauzatzen da gero konkistatutako gizarte horren, kolonizazioa finan, bai arlo politikoan, erakundeen antolakuntzan, justizian, baina baita ere, jendearen portaeran, jendearen ohituretan, eta bar. Eta askotan, eta hori bada gaur ere indarrean da gai bat gaurko gizartean, hor ezinbestekoa da izua edo beldurra erabiltzea. Gizartearengan izurra edo beldurra eragitea, ze izuaren menpeko gizarte bat kontrolatzea askoz errazagoa da. Eta hori ez da bakarrik duela 500 urteko kontu bat, hori gaur ere bizirik dagoen kontua da, zeru sozialak tartean daude, edabideak, ezak zer, gai konplexua da, baina hori, gizarte bat menperatzeko prozedurak ez dira inbeste aldatu. Eta, adibide horretatik, duela 500 urteko adibide horretatik, nik uste gaurkoak ere asko daukagula ikasteko. Orduan, nik uste da, jendeari interesan goia badala, eta, hemendik hasiera esan bezala, gonbidapena, esan bezala horrekoetan, egia esan da, jasotzen dugun feedbacka esaten zaien bezala. Hone izaten da, jendea ateratzen da, indartuta, nolait esateko, eta, ostras, entzun ditu gauza batzuk ez nituena, eta oso interesgarri zaizkidana, jendera gustura geratzen da, oroar, Orduan, merezi du, gonbidapena, alduena eta nahi duena pertsonalki, baina esan bezala, hori, stream bidez ere jarraitzeko aukera egongo da. Hor geratzen da gonbidapena, eta, gero, jendeak nola hartzen duen. Jendea animatzen den, eta gero hurrengo hilabetean ikusiko dugu valorazioa. Hori da, datorren hilabetean kiko ditugu irudi batzuk eta datu batzuk valorazio bat egiteko, eta ekiko ditugu ere beste gauza berri, hemen ez gara geldirik egoten, egongo dira zeregin berriak, baina egongo dugu egiten dugu bostean, egiten badugu elkarrizketa ondorengo astean, hor aukerekiko dugu, gainera egin berria, oraindik bero-bero, egokia da hori balorazio hori egiteko, eta batez ere balorazio egiteko, eta bitartean, ez dakit, baina osatzen baldin bada, hori Iruña edo Iruña inguruan halako zer egiten dela, agian profetatu edo erabili dezakegu ere, hori ere aurkezteko, ez dakit ikusiko dugu, baina, jarrituko dugu gaiarekin, to be continued, filmetan esaten den bezala. Zuri mila esker, beti bezala gurekin. Zuei ere, eta beti bezala datorren hilabetera arte. Gaurkoz hau izan da dena, bihar itzuliko gara eduki eta elkarrizketa berriekin. Arratsalde ona pasa, agur! Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.